Kaixo, ongi etorria, banaketa proportzionala egiterakoan bi formula ditugu, batetik hau eta bestetik beste hau. Bietan ikusten duzu karela konstantea berdina bietan. Orduan, atera dezakegu konstantea hemendik edo hauetako batetik. Honek zer idazten du? Gu badakigula zer banatu behar dugun, hori da n, eta gero bakoitzak zer jarri duen edo zer lan egin duen, ezta? A, B, C. Eta ben bitartean dakigu bakoitzak egundunari zer dagokion, zenbat dagokion. Orduan, hortarako bi problema egin ditugu, hau da lehenengoa, eta honela dio. 3 langileren artean lan bat egin dute. Lehenengoa 16 ordu aritu da. Bigarrena 12 ordu. Eta azkena 8 ordu. Zenbat jasoko bakoitzak 2.880 euro ordaindu badiete. Hau banaketa bada, argi dago zenbat eta ordu gehiago sartu, gehiago dagokiola, eta erabili beharko dugun formula hau izango da. Zergatik badakigulako zer banatu behar du? 2.880, hori da n. Horran ikusiko dugu direla 3 langile, batek egitetu 16 ordu, besteak 12 ordu, eta hirugarrenak 8 ordu. Eta da, ordaindu direla, 2.880. Horran, n badakigu zenbaden, banatu behar dena da 2.880. Horran, A, B eta C dira. A izango izateke 16 ordu, B 12 eta C 8. Horran, hemendik formula horretan aplikatuko dugu. K berdin, atazakegu. 2.880. Eta bakoitza zenbat jarri du? 16, gehi 12, gehi 8. Orduan da, 2.880, eta hau da, 36, zatitu egin behar dut. Zenbat den? 2.000, zati 36. 80. Orduan, horren jakinda K 80 dela, honean dator. Eta nahiko horreza da, lehenengoaren zat. K 80 da, zenbat jarri du? 16. Orduan, zenbat dagokio, behin marko dugu, 16 bider 80, oso simplea da, ezta? Orduan, 80 bider 16. Orduan, 1.280 lehenengoari. Jarriko torrela, lehenengoa. Bigarrena eta hirugarrena. Berdin jartzen dut, konstantea 80 da. Bigarrenari egin barko dut, zenbat jarri du 12, horren egin barko dut, 12 bider 80. Bederatzi da, 60 euro. Eta azkena, berdin, 80, eta jarri du behar 8 euro. Horra, 80 bider 8, 640 euro. Jakine badugu ondo ditugu bez, 3 batu behar ditugu. Eta batura atatzen den 2.880 ondo banatu dugu. Bigarren problemak honela dio. Amaiak, Ikerrek, Barbarak eta Rakelek Gabonetako loteria txartel bat erosi zuten. Amaiak 3 euro jarri zituen. Ikerrek 8 euro. Barbarak 4 euro eta Rakelek 5 euro. Horran, azten martazaket, Amaiak 3, Ikerrek 8, Barbarak 4, Rakelek 5. Saria irabazi zuten eta Ikerrek 12.000 euro jaso zuen. Jarraitzen du, kalkulatu zenbat zegokien beste 3 eta zenbatekoa zen saria. Orduan, datu hauek ikusiko ditugu zer diren. Amaiak 3 euro, horrek esan nahi du, Amaia dela A berdin 3. Ezta? Hoi da, berak jarri duena. Txiki hauek dira jarritakoak. Ikerrek. Hau da, B eta 8 euro. Barbarak. C eta dira 4 euro. Eta azkenean, Rakel jartzen du
D izango da 5 euro. Horan ditugu A, B, C, D. Eta gero dugu Ikerrek kobratzen duna 12.000 euro. Horan hori ez da zer banatu behar den guztia. Baizik berea bakarrik. Eta bereak hauek dira, bakoitzari dagokiona. Orduan 12.000 hauek dira P2. Berei tokatzen zaiona. Orduan hori dugu P2. Eta P2 badakigu dela 12.000 euro. Orduan, galdetzen digute bakoitzak zenbat kobratzen du, eta guztira, ingo dugu batuketa bat, zenbat den. Hortarako, zer egingo dugu? Bete egin behar dena, konstantea aurkitu. Orduan, konstantea aurkitzeko, hemenik atako dugu, eta ez hortik. Eta izango ditzake, konstantea berdin, zenbat tokatu zaion Ikerri, dela 12.000, zati behak zenbat jarri duen. 8. Orduan, zatiketo egiten badugu, 12.000 zati 8, atatzen zaigu 1.500 dela konstantea. Konstantea 1.500 baldin bada, horren beste guztia atea dezakegu, ezta? Hasiko gara amaiarekin. Orduan, amaia jarriko du konstantea, 1.500. Berdin, P bat zati berak jarri duena. 3 euro direla. Horren egin bako dugu. P bat da, 1.500 bider 3. Bidertzen pasatzen delako. Horren, 1.500 bider 3, 4.500. Horren, badakigu, P bat, behar kobratzen duna, dela 4.500 euro. Barbaren, horren, hemen baita konstantia 1.500 da, hau da, P3, eta berak jarri duna 4 euro dira. Horren egin bat dugu, 1.500 bider 4, hori 6.000, ez dut egingo ja. P3, 6.000, egin bat da, biderketa. Horren hemen, P3, berdin, 6.000. Rakelena, berdin, 1.500, behit, zer tokatzen zaio? Jarri du 5, egin bat da, 5 bider, 1.500. Eta 7.500 atatzen zaigu. Horrela. Horren ja badakigu bakoitzak zenbat jasoko duen. 4.500, 12.000, 6.000, 7.500. Zenbat guztira, horren bi daude egiteko formula hau aplikatu berriro, K badakigu eta A, B, C, D ere bai, edo batuketa egitea. Horren, batuketa egiten badugu, 0, 0, 0, 0 bibururako 30.000. Horrek esan edu, sari guztia zela 30.000 eurokoa. Eta honekin amaitzen dut, beste bat arte. Agur!